Iparragirrek bizitza osoa eman zuen bere gitarrarekin, kale, zoko, areto eta horrelakoetan bere iritziak aldarrikatzen, hitzez eta doinuz. Askotan, gehien eta nobe esan da, iritzi horiek ez ziren boterean zeudenen gustukoak izaten. Horregatik, behin baino gehiagotan atzerriratu zuten urretsuko bardoa. Halako kasu bat kontatzen digu, aserre bizian kontatu ere, ondoren entzungo dugun olerkian. Zibilak esan naute, entzun arretaz. Zibilak esan naute, piziro egoki, tolosan behar dela gauza erabaki. Kiltzapean sartu naute, poliki, poliki, negarregen goluke nire amak baleki. Jesus tribunalean zutenean sartu, etzion pilatose kulparik bilatu. Nigan ere aurkitu ezarren ez dute barkatu. Zergatik ez dituzte eskua garbitu? Kartzelatik atera, fiskalen etxera abisatu zidaten joateko bereala. Ez etortzeko gehiago, provintzio honetara. Orduan hartu nuen, santan derraldera.